Kaixo, eta ongi etorri Baobab eskulantzokora. Gaur, girlanda bat ingo dugu. Nik gabonetako koloreak aukeratu doazen arren, gorri eta berdea, zuek beste edozein aukeratuten baduzue, aurrera. Goazen materialakaz. Erabiliko dugu zen materialak, batez be izango da, komuneko papera, tuboa, berziklatu ingo dugu lan, hasi gordetan. Margoak, gure zuzan koloreak, sokea, artaziek, kolaberoa, eta tamaina ezberdinetako brillantetsuek. Horrek, eurek dekiena kolatsue. Hasi ingo gara. Nik tuboak margoztute dekoaz, aurrera tutearren. Bata gorri, beste berdea, esan dutxuen, nik kolorenik erabiliko zela. Eta tuboetan, markau indot, ikusten da, sentimetro bat eterdire marka batzuk. Hortik, ebagi ingo dodaz. Bat eterdire, sentimetro bat eterdi, bat eterdi, bat eterdi. Eta oin, ebagi ingo dut. Ebagiterakoan, aplasta binaldo zuet tuboa, erreztuteko. Gero be, aplasta dingo dugu zapurtsu beteta. Hemen deko guz danak ebagiten. Berdeak alde batetik, gorrie bestetik. Girlandako elementu bakotzaiteko, lau beharko doguz kolore bakotzeko. Beste biek, sobran geratuko jakuz, baina ez doguz botako. Alde batean itxiko doguz. Eta orduen, batuko doguz, berdeak asasiko naz. Sartuko dugu, unendeko guzela, bata bestean barruen. Gero, beste bat, biek harrapako dauz eta erdien. Eta hemen bitartean, geratan jakunez sartuko dugu. Erreza, puzle bat italez. Ondo konpondu ipiniko dugu, izar bat eiteko asmotan, orantza oran geratuko jakuz. Gero, kola beroagaznik, zuek beste kola bat badeko zue kola horregaz, pegau ingo dugu. Gorriegaz, bardin ingo dugu. Lehenengo kurutze bat, eta beste biek, isa bat eiten erabiliko duguz. Sartuko gu, batera, eta bestera. Badeko gu, izar baten itxura moten dutxan, elementue. Oin, pegau ingo duguz. Hemen tekotenik. Kolea emoterakoan, danak aplastaute duki eskero eta gorengoa soltau eskero, hor erdien emoten hasi alda. Kolaberoa horretarako erosoa da, ensegida otxituten da, eta ez da egon behar etxoten beste moduen. Bata, pegau jakun artean, barrio soltean baugu, hor geratan dana, soltean, oin hor emongo dugu, beti da erdien emotea. Izar itxurea beti mantendu behar daula. Buelte amon eta bardin soltau bat, eta soltean geratu denan, puntutxu bet, eta sakatu. Danak ingo dugu zadoz, honek sobran geratu jakusenak, honek azbe, antzeko gozo bat ingo, baina aplastatu beharrean, pelota bat ita lortuko gu. Bategaz hasiko gara, berdea, gorrie. Oin barriro gorrie sartuko gu, eta dekogun gorriegaz, ingo dugune da, kurutze bat. Eta berdea geratuko balitz moduen, bitarten. Eta beste aldera, berdea. Zer lortuten dugu? Berdea gorrie, berdea gorrie, berdea gorrie izetea. Bai? Oin, puntetatik sakatu, eta sakatu eskero, kontuatuten basarie, pelota bat geratan da. Bolatzuet balitz moduen. Hau be, pegau ingo dugu. Besteak indogu zen moduen. Inga. Pegau dugu, baina gogoratu, pegetako aplastau dugun arren, gero,
alboetatik sakatu eta pelota itxure emongo txago. Oin zerringo dugu? Hemendekoaz. Kolor batzuk ikusten baduzue, dizdira apurtzu edekie. Ez dakie asko igerriko, baina gainetik emoningo dotziet. Hartu. Ez dakit ikusten dan, baina honek dizdira apurtzu edeko. Pelote izango danari ez dotzetingo. Berdea. Ukutu batzuk bakarrik, askorik ez. Gorriegaz bebardinengo dut, eta ziketuten itzikot apur batean. Laster bueltako gara. Ziketu jakuz. Ez dire asko igirtan. Egi esan, nik aprobetzetearen erabilten doazelako da, baina ezebe barik be, bardin dauze, igirtan jakina gaitino, apenas dala, bape barik be, ondo. Euki eskero, aprobetzau ostean, ez da bardure. Bueno, hoi, brillantetzuk ipiniko duguz. Zuek guru zuen moduen. Ni hasiko naz erdien, alboetan, batzutan handi hauak, beste batzutan txikiek. Zuek guru zuen moduen, hau, pertsonala izango da. Ia. Gauzatzu bet, nik sentimetro bat eterdikoak esan dutzu edaz. Honek, sentimetro bidekoz. Gure izan eskero, ein aldo zube bai orduen, 8 erabili beharrean, 6 erabili, izarritzure moteko. Bueno, hasiko gara. Haundiekaz hasiko naz. Gorrieri piniko dotzet, erdien bat, eta gurutzean iten da lekuen, azpitik doazenetan, beste bana. Apainduko dodaz, eta amaituterakoan erakutsiko txutzelan gera. Ideia bat baino ez da, zue guruzu moduen inaldo zuen. Lehengo bolatzuegaz, erakutsiko dutzuet zerrin aldo zuen. Hemendekoaz, nik harinautik indakoak. Kola apur bet emon, zurie, brillantina gainetik bota, eta soka bat sartu dotziet, guruzuen moduen, eskegi alizateko. Gure baduzuen probetxau. Ez baduzue gure, sakarrontzire, berzituatuten, eta listo. Bueno, beste ideia bat da. Pagoaz gureagaz. Girlanda egiten hasiko gara. Soka zati betartu behar duzuen. Luzea, zuek gure dozuen, luzerakoa. Eta horren arabera, ipiniten joango zarie, elementu honek. Luzea gure dozue, komuneko papel asko gorde beharko dozue. Gitxia gure baduzuez, gitxia. Erakutsiko txuet, zati bete indedekoteta. Nik hemen dekot. Hemen gero buelten monbarko dutxagu bateri. Hasi nintzen ipinten oinin daguzen moduko elementuek. Bitarteak apurtzu bet utzik ikusten dauzen, eta pinugula batzuk ekidoazen alez, horreiri be ipini dutziet zinta apurtzu bet, lasutzu bet, eta eskekin doaz. Guru zuen gauzekaz apainu aldu zuen. Bueno, gorrie berdea joanaz. Kasu honetan hemen, gorrietoketan da. Hasiko naz, egin dedekogun gorrie, sartzean, emetik bitarte batetik. Listo, sartu dut. Besteak, batetik bestera egondat distatzi gitxo gara bera. Hau da, apaingarri dizdiratzu bet joan jako. Zeineri. Topako dut gero. Bueno, eta korapilo bi ingo dotzaguz. Batean, atzerantza begire geratan da, baina lasai. Bigarren korapilo egiten dutxagunean, aurrera begire geratuko da. Berez, buelta emoten dau.
Ikusten duzue? Oin biek dauz aurrerantz begire. Edertu. Eta hor, bitarte horretan, gero ingo dugu zen, pinubolak ipiniko zuen, berdea eskegiko dugu beste punta. Eta bakizu, kolapillo bat, eta bi, lehenengokoan geratuko da atzera begire, eta bigarren agaz, aurrera begire. Pinubola prestako dugu zen. Hemen dekoaz, pinubola txikitzu. Eta zintea prestako dugu. Zuek duzuen kolorea dune. Nik karratutxu dune haureko. Kola beroa prest dagoenean. Tolestuko duguz. Kola emongotzagu hemen eta pega engoguz. Ipiniko dugu, eta tolestute dekogun lasue, hortzi itxiko, kendutxegun egusati bategaz, edo sotz bategaz, sakatu, edo atxamarragaz. Honeri, ondo ziketuten danean, korapilo bat ingotzagu hortze bertan. Besteari bardin. Laster restutuko dugu apurtxo betkeago. Eta oin, hemen bitartean, ipiniko dugu. Azpitik, korapillo bat ingotzagu. Baina itxikotzagu, bitartetxu bet. Hola. Eta pasako dugu zintea kordelan azpitik. Eta oin, bigarren korapillo bat ingotzago. Eta ez dutu. Ia ikusten duzuen, odiez, sokeagaz tinko geratu daiten. Nik alanda be, saku itxurako lasu honek badeko daz, hemen kartoi bakotzan ganean, korapillo pare batein, eta beste apaingarri moduko bat, osagarri moduen. Berantza sakatu, holan beratu egiten. Ez dutu apurtzu dio gure bat zuen. Beste aldean, bardin. Ta badekogu gaurko girlanda. Non eske egiteko, bakotzak beretxe ikusi beharko da, non doako ondoen. Gustokoa? Hurrengoan gehau. Agur!